Bueno, egunon guztioi, ongi etorri eta eskerrik asko gaurkoan deialdiari erantzuteagatik. Azaroak 25 dugu gaur, hori dela eta udalbatza osatzen dugun talde guztiok adierazpen bat sinatu dugu, oraintxe bozeramaile batzordean onartuko duguna, baina hau talde guztiengatik sinatua izan da, eta oraintxe banan-banan puntu guztiak irakurriko ditugu. Eta halaxe dio, emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna dela eta Donostiako udalak konpromiso hauek hartu ditu. Bat, hurbiltasun sare lokalak indartzea, topaguneak, komunitate jarduerak eta tokiko elkarten bizitasuna zaindu. Persona guztiak eta bereziki emakume eta neskarik zaurgarrienak konektatzeko. 2. Kanpotik iristen diren pertsonentzako harrera eta integrazio programak garatzea, tokiko komunitatearekin lotzea ahalbidetzeko, bereziki emakume eta neskengan arreta jarriz. Tercer punto, promover las redes de apoyo en entornos educativo, sanitario, culturales y de ocio, conectando los servicios públicos con los grupos, asociaciones y las iniciativas de apoyo mutuo en el ámbito de la igualdad y lucha contra la violencia machista. Laugarrena, sentsibilizazio eta kontzientziazio kanpainak garatzea, emakumeen aurkako indarkeria matxista utzaltzen edo legitimatzen duten diskurtsoak eta jarrerak desaktibatzeko, bereziki konplizitate matxisten inguruetan. Y quinto punto, promover la movilización ciudadana ante los casos de violencia machista para mostrar la repulsa ante la violencia y la solidaridad con las víctimas. Quinto punto, desarrollar campañas y alianzas con las cuadrillas para construir códigos de relaciones saludables y equitativas entre los sexos, en toda su diversidad, quebrando todos los códigos machistas y misóginos. Séptimo, apoyar y coordinar con el movimiento feminista y de mujeres local para desarrollar actuaciones para acuerpar a las mujeres víctimas de la violencia machista en su lucha. Eta azkena, era berean, herritarrei dei egiten diegu, azaroaren 25ean gaur, emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko egunean, Donostian deitutako mobilizazioekin bat egin dezaten. Hau izan da irakurketa, eta esan bezala orain bozeramaile batzordean, hau batez onartuko dugu. Eskerrik asko.